Ariketa honetan ordezkapen metodoa erabiliko dugu. Horretarako, tangente isari, sinu isa, zati kosinu isa den balioa emango diogu. Jarraian, teri kosinu isaren balioa emango diogu, eta deteri minus sinu isa de isaren balioa emango diogu. Hauek integralen ordezkatuz, minus dt, zati t, berehalako integrala geratuko zego. Jarraian, minusa kanpora aterako dugu, eta dt, zati t, geratuko zego. Orduan, berriro ordezkatuz, minus ln, t, gehi k geratuko da, eta azkenik emaitza, minus ln, kosinu isa, gehi k, geratuko da, mugabe derako.